Ez, ja, gatzen dago. Ja, guazten gara hitz egiten. Haupa, hemen Iruña Beleiako aztarnategien gare, eta bertan saiatuko gara erakusten zenolako lan klasek egiten nahi dien Diputazio ordenata eskadora erabiliz, eta hori salatu nahien bideo salduko itzuegu. Hemen ikusten dezuenez, Arresi barnekaldean gare. 2024 urten Quark enpresak hemen 3 metroko lubaki bat zabaldu zuen, 3 metroko zabaleroa zuen lubakie, eta metro eta erdi sakondu zuen bertan. Arrazoia zen, Arresie sendotu behar zutela. Horretarako hemen ilaratxo batzu jarri dituzte, baina Arresie bate sendotu gabe geratu da. Konturatzen baldin baziate, hemen maila geotestil bat daukeu, bereziko diguna zaharra eta berrie. Hauek orain dela urtebeteko irudiak dira. Obrak hasi ziren garaikoak. Bertan ikusi dezakegu Jositxok komentatu digun lubakia nola iriki zuten. Horrekin konformeaz eta lubaki hori oso itxusiek gehatzen zanez, egin dutena da terrenua berdindu eskabadorakin, lan guzti hau eskabadora hutsa zeini dau, eskabadorakin berdindu dute haiketa terrenokin batein arte, eta horren lekuko die horko arboloiek. Larritasun handie dauke horrelako lan batek eitek, ze bai 1975 Elortza jaunak indako eskabazioekin eta gero ondoren Lurmenek eginiko eskabazioekin, garbi geneuken Arresiria atxikituta perpendikularren hainbat eraikin zerela. Hoiek aurreti eraman dituzte, ez dute inungo arretai jarri bertan zertzion jakiteko. Eta Arresie sendotzeare ez dut uste lortu dutenik geure ustez, eta hori ustea da, hau da Arresien nolabait ere sartzen da bisitarik ikus dezan, barnekaldetik ere. Beste sentidorik ez zaio topatzen. Bai, lehen hemen, Jositxo, lurra sandana, ez? Bai, lurre toki honetan, altura honta etorriko zen, metro eta erdiko alturan, hori dana, kendu zuten Arresie libre gehatzeko, eskabadorakin, eta hor dut guendikane lekukoa, gero berdindu dutenen, arbolan txustarrak eta nola geratu dien, ze altura eta. Eta gero, garbi dauna da, hemen zion guztie aurreti eraman zutela. Oain daune, oain digan ere, urtebete pasata gero, zeramika pusketak eta nun haitio topatzen diela. Hemen adibidez zeramika pusketa bat daukezu. Hor beste bat. Hemen beste bat. Ya. Esto, por ejemplo, que acabamos de encontrar aquí, esto tiene pinta, ¿qué es esto? Terra sigilata da, bertatik ateatakoa. Terra sigilata, zer da? Terra sigilata da, diru pixkat zeukatenak erabiltzen zuten zeramika mota. Erromatar garaikoa. Bai, erromatar garaikoa. Sigilata esate zaio sello bat jartzen ziolako egiten zuen pertsonak, fabrikanten sello eramaten ziolako, sigilun da, sigilata horreatio. Eta horrelako Trizion, Errioxan eta Alfarerik zeden horta dedikatzen zienak. Claro, hemen indute etxe bizitza zeuden hemen. Eskabadora sartu dena idean eraman, eta hemen agertzen dira, ikuste dira lurrean, aztarnak. Horrelako gauza pilo bat topatzen dira, topatzen da edozein zeramika mota, topatzen da reilue, teselak mosaiko osatzen zituztenak, denetatik topatzen dugu. Dena aurretik eraman da. Bai, dena aurretik eraman da. Aztarnategiko ate txikin aldamenen gare, bertan gare. Hemen 2024 urten Quark enpresa eremu guzti hau eskabatu zuen, 500 metro karratu inguru hilabeteko bueltan, eta eskabadora soil-soilik erabiliz. Ikusiko dituzu argazkitan zenolako lubakik eta zabaldu zituzten, eta zenolako egitura, leheno aitatzen genituen egiturak nola agertzen ziren hemen, etxen egiturak eta guzti hemen atxiktuta zerenak, danak aurreti eraman dituzte. Berriro 2023 urteko irudiak ikusiko ditugu. Altura originala hau zen, nina honekoa. Etorri ziren eta eskabadorakin egin du, ikustezue, lubaki bat. Bigarrena, hirugarrena
Eta laugarrena, ikusten duzu eskabadoran arrastok nola daren? Hau industu du eskabadoraz. Hau salbajada bat da. Eta hemen industu dute eskabadorakin naik eta harrie jo bitarte. Gero ondoenen, turistifikazio asmo batekin eta itxura bat emate aldea, egokitzen zaion itxura bat emate aldea, bi muru hauek altxatu zituzten, konturatze baldin baziaten, maia hemen ezer ez zion. Maia geotestile lurren kontra dago eta gero bi muru hauek altxatu dituzte. Hau ez da eskabatzeko modue, inundik inoa ez, eta epaitegitara jo gendun, lan hauek gehazik zen eta behar dan bezala eskabatu zezaten. Horretarako informe arkeologiko bat presentatu gendun, Xabier Gorrotxategik eginikoa. Epaitegin erantzune izan zen, behaiek suposatzen zutela, Aldundik ere bere informe arkeologikoak izango zitula lanak hasi aurretio eta Aldundik sekula esantan geure ondaren kontra egingo ez donez, ez dola aintzat hartzen guk aurkeztutako salaketa. Horren aurren guk eskatzen deuna da, bai Arantzadi, bai Euskal Herriko Unibertsitateak, gure Euskal Herriko agente kulturalak iritzi bat eman dezaten honi buruz, hau ez zaigu iruditzen eskabatzeko modu edanik. Hemen ikusten da, sakonera, ez? Bai, eskabadorakin, zuzenean. Bai, lau bat metro, 4 metro eta erdi sakon eskabatzu dute, haik eta harrie jo bitarte. Gu gauden hemen sartuta, leku hau, dena lurrez estalita zegoen, eskabadora sartu, dena idean eraman, eta listo. Bai, hori da. Arresi hauek hemen eraiki, asmatutako arresiak. Eskabazion express esango genukenaz, hilabete eta erdiko bueltan eginiko lanat die. Pentsatzazu ez zenolako abaila da makien. Horretaz gain, hemen, guain ikusiko dugu, desague berri bat nola daun, Foru Aldundi jarritakoa, bere izena eta guzti jartzen du. Galderea da nun dau erromatar garaiko desague sistema, ze guk ezautu izan dugu hori hemen. Bai. Eta hemen errepide, osea, hemen harria jo arte. Bai, hemen altxatzen hasi ziren hainbat harri txiki, arlausa ikusten ziren, suposatzeana bide baten aztarnak izango ziren, momentu honetan horren arrastorik ere ez da geratzen. Bide pavimentatu baten aztarnak eta bidea zeharo txikituta eskabadorakin. Den altxa dute, harria jo arte eta listo. Bai. Atoma, bueno. Eta gero izkiera berri batzuk indizkiote eta... Bai. Bueno, San Juan monastegi ingurura aiatzen nahi geha. Eta ze topatzen den. Hasi dira maita, ikusten? Bai, buelta guztia egin, hemen lur gehiatatzen nahi ikusi. Hori bai berria da. Bai, ez zan horren handia. Bueno, guazen. Hau da nahetzean. Hau joan daneko 15-unetan egindakoa da. Joan dela 15-un hemen ez zion hau eskalatuta. Hau berria da. Tita batean. 15-unen egin da. 15-unetan, bai. Hemen San Juan monastegi ingurun gare, hemen ikuste duzu 2024 urten Quark enpresak hau garbitu zuen, baina berehalako baten garbitu zuen. Hemen arbolak eta zeren, hangoatik enborrak eta ikusten dio, hori dana botatzitun, eta hau garbitu zuen, eta horko zulo horiek eta ingumari gue eskabadora erabiliz, azkar baten zehatu zuen. Baina horrekin nahikoa ez zuten ez, sakontzen jarraitu dute, eta hemen ikuste baldin badezue, 2 metro eta pikoko sakonerako zulok eta egin dituzte. Hauek aurten egindako die. Irudi hauek urte honetan grabatuak izan dira, martxuan. Orain dela 8 hilabete. Bisita gidatu batean. Ikusi daiteke nola oraindikan ez dituzte zulo denak ireki. Udara eta udazkenean obrak gelditurik egon dira. Eta etenipe jarraitzen dute hemen eskabatzen.
Leheno aitatzen genituen, estrato horiek, geruza guzti horiek, mendetan zehar osatzen jundien geruza guzti horiek, aurretikan eraman dituzte. Bai, ze ikusten da, hor, harriraino. Bai, berezko harria dute. Hor baita ere, Bai. harria dago. Eta garai bateko bestelako arrausa hundi ikusten die, beste egitura batzuk izango zinak, ikertu beharko litzake zer dan eta zerrez, aurretio eraman aurretio, barkatu esatea behize, baina ikusten dezuenez, etenipeko lana daukiela, joan daneko 15 egunotan, zegoen dela 15 egun hemen aztarnatek egon ginen, eta beste zati hau 15 egunetan eginikoa da. Hiru launek ez dut uste kutsilloa erabiliz hau ingo zutenik. Eta hemen ere eskabadora. Eta gero lur guzti hori, hemengo pilo ota botatzen dituzte. Bate harakatu gabe sobrare. Bai, hau ez da arkeologitea. Ez. Hau da, hori, eskabadora bat sartu. Igeltxeruak. Bai, igeltxeritza lana, behar bada txukune, beste norbaitek esan beharko luke nolakoa da hori. Eta beste arresi baten astarnak, ez? Bueno, bai, hori da, garai bat, arresi egiteko garaien, erabilizien hiriko estrukturak. Ez dakiuna da, adibidez, San Juan Monastegie baldin bada, bere oinarri baldin badie, behar bada ere, berre erabilizituzten erromatar garaiko estruktura batzuk. Baina, momentu honetan, esandakoa. Bai. Hemen ikusten duzu guzti hau berria da, 15 bat eunekoa, eta gero, buelta guztie garbitu dauki eskabadora erabiliz. Baita, karo, Josetxo, hilabetero, hemen dabil bisitak idatuak ite. Bai. Eta konturatzen da, nun aritu dian lanian, ez hori, 15 egunetan. Nola aurreatzen dituzten beraien lanak. Beste bi astetan, zati guzti hori baita ere, 15 egunetan nizuten. Bai, oso harin ibiltze, karo, eske era hortan honeke harin eskatu daiket. Du daikezen. Lurmen bota zutenetik, hemen arkeologia bukatu zen. Bai, 2010 urten merkatun sartu zituzten eskabadorak eta kamioiak lurre barra atatzeko, eta arestio esate dizuet, iaz ere horrela eskabatu zuten hemen, bai arresi buelta guztie, bai ate txiki ingurue, guain San Juan Monastegi dauke begitan hartuta, eta etenipeko lana horrelakoa da. Eta gu uste apalen egiten nahi diena die hainbat estruktura, garaiko estruktura batzuk agerin utzi, turistako nutza sartzeakon zehoze ikuste zaten, baina horre suposatzen dena da 1500 urteko historie, edo 2000 urteko historie aurretio eramaten dela, ze hori ikertu inbar da, geruzaz geruza, jun behartzea eskabatzen, jakiteko garai jakin bakoitzen ze gertau izan da. Guzti hori hartu eta pala batekin aurretio eramate baldin badet, ez dakit ze gertau da urte guzti horietan zehar. Eta hemen ikuste duzu, hola nola daun botata. Lurre, harri eta gainantzeko guztie. Eta hemen atean bezala, bai, nunaitio zeramika zatitxuak eta... denetatik ikusten da. Aurrean den ikusi ditugu batzuk. Hemen, hau helen ikusi ditugu. Hemendik altxatu ditugu. Baina, berdin. Terra sigila eta astarnak. Eta zatitxuak, hausin lekutan. Bai, hoi ontzi berrigoa izango da, esmaltatu da. Hoi igual 18. mendeko izan daik ez dakit, baina... Bai, baina guzti hori... Baina, bai. Arkeologia Ba, esate da, una mendetako zea, badijo aurrea. Bate ikertu gabe. Bai. Amaitare behar, ladrillu zati bat, hemen. Bueno, eta zeramika zatitxua, Ba, nunaitia. Ikusi, hemen oso ondo ikustezu, geruzatan nola egoten dien. Ikusi. Gehiago, geruzatan, a ber. Zuka hartza batzu, ikustezu. Nola gute dien azaltzen. Bai, horiek geruza desberdina dira. Geruza desberdina dira. Orduan, zukin behar dezuna da, iten dena da lauki bat osatu, metro bat bider metro bat edo 2 metro bider 2, eta hor industen dezu, jakiteko topatzen dezuna, lauki hortan nundon kokatuta, koordenada batzutan, eta ze sakoneratan kokatuta da. Hori da lan arkeologikoa aitea. Eta era horta badakizu topatzen dezuna noizkoa da, noizkoa ez. Horra adibidez, tela handi bat digustea, tela ez dakit ze izangoa, baina zeramika puska handi bat da, baina erditio partitu dute eta aurretio eramandua eta lurre jo bitarte eskabadorakin, bost inporta zaiez topatzen nahi dien, geruzak ez dituzte errespetatzen. Eta hortaz... Eske geruzak errespetatu egiten, arkeologia ez daiten. Ez. Ikertzeru lanak itea, zati guzti hau 2 astetan egin. 2 astetan egin zuten. Hango gue beste 2 astetan. Areaino, zulo hori bakarri zegoen egin da.
Eta horrengo bizitan Jositxo etorri zanean, zulo hori bakarrik zegoen egin da, hau dana, 2 astetan. Eta karo, gero agertze dira, hori. Lur guzti hori, hortik botatan, dakagu beste bat. Denan botatan. Berriro esaten deuna, azken batez, gure herriko eragile kulturalak hemen esku hartu beharko lukete hau geldiarazteko, gure ondare guztie txikitzen nahi dira. Eta horrelako aztarnategi baliotsu bat aztarnategi baliotsu baten ezin da horrela ibili. Gure historia, hemen daude gure historien zati ilunenak aurretik eramaten nahi dira. Ilunenak ez eta esaten eratxarria, baizik eta adibidez, 6. mendeen suposatze baldin bada hau ustu zala, herria ustu zala, garai hoitan da hemen Baskoniako dukerrie eratzen da momentu. Euskal Herrientzako oso garai garrantzitsue. Eta Karo, ni guain dela 2000 urtekoa bilatu nahi baldin badet bakarrik, eta beste guztia aurretik eramate baldin badet, garaio hori ezabatu egiten dut, harrika botatzen dut. Bueno, horrein guazen ikustera... Hango... Bai. Eta, karo, lehen Jositxok aipatu dugu, hau dana Iruña Beleia da. Bai. Azpian, hiri erromatarra dago. Bai. Oso hiri garrantzitsu, hirik hartuko luke bere garaien 126 bat hektaria hartuko lituzke, eta arkeologo batentzako hau da gozamenaz, ez da 6. mende ezkeoztik ez da hemen ezer eraiki. Eraiki izan dakiun bakarra, izan da San Juan monastegi, baina gainantzen libre dago, beste hainbat hiri erromatarran gainen eraikitako die. Orduan askozaz zailagoa da eskabatzea, hemen aldiz, libre daukezu guzti hori. Hiri erromatarra aitatzen nahi geha, baina kontuta hartu behar dugu arkiz da, eta daukeu gain arte topotako Karistiatarren hiri garrantzitsuna, 45 hektaria hartuko lituzke guzti honek. Hori hemen dago eskabatzeko, baina eskabatzeko, industeko behar dan bezala, ez eskaborakin aurretik eramateko eta informazio hori galtzeko. Hau da arkeologo baten paradisua. Bai. Dena, lan dana egite dugu. Bai, eta dana, bai. Eta horin beharrean, ari geha, estaltzen. Egitura batzuk agerin uzten, existitzen zien egitura batzuk hor atetxekin ikusi duen bezala, berrera ikizen, politiko gehatzen dalako, Kristo jaingo zergatio, eta aurrea, eta inungo neurri, kortapisaik eta hartu gabe, zeiten nahi die sur puntan jarritakoa, eta gero, epaitegik, leheno aite duen bezala, beraien alde jokatzen dute, unibertsiadek ez txintik esaten, bestelako erakunde kulturalai deitu izan zaie, onutza etorritu zen, dago ikus dezaten, eta ez digute erantzunein, eta ez dute inungo, ez dauke, gure kultura eragileek ez dute txintik esaten, hemen gertatzen nahi da buruz, eta hori ere salagarria da, ze guztion ondarea da, eta gor zehoz esan beharko lukete. Eliseo Gilen hauzia, argitzen edo ez, baina aparte hemen egiten ari direna txikizioa da. Baina auzi hori ere argitzeko oso erresa da, hiru proba arkeometriko egin da, oso garbi jakingo genuke benetazko kala gezurrezko kote dien karbono 14, termoluminiszentzia eta gero hainbat grafiton izkin gainen karbonato kaltzikoa dau, kendu eta izki baldin badago azpin, garbi dago benetazkoa dela. Orduan, proba horiek eitea oso erresa da, eta hemen suntxiketa gehatzea ere bidezkoa izango litzake. Horretarako plataforma berri bat osatu berri dugu, SOS Iruña Beleia eta Iruña Beleia martxanen artean eta Euskal Jatorrik. Harta, nahiko genukena zen, nolabait ere, hori sustatu, jendea implikatu den horretan, eta ea geldiarazte ditugun, ze gure ondarea txikitzen nahi dira. Hemen hegoaldeko ate nagusi aldamenen gare, eta arresi egin zutenen, 3. laugarren mende hasera hort, 3. mende bukaeran, 4. mende hasera ingurun, soldadu batzuk ekarri zituzten Iruña Beleian, arten etzerenak. Izan zen Kos Primera Galika, 600 bat pertsona, soldadu limitani klasekok, eta hemen zeren arresie babesteko, eta Iberiar Penintsulan zion bide nagusi, iparraldeko bide nagusie babesteko, iter 34. Bide hori Iruña eta Orreaga zeharkatuz, Bordele arte jute zen, Astorgan hasita. Hemen zabaldu zuten iaz Koark enpresak, diputazioen
dako lan egiten duen Quark enpresak, hemen eskabadorakin, behaldiko zulua zabalduz eta luzero hontan. Ez dakiu zertarako, geho estalizon. Hauek 2023 urtean grabatutako irudiak dira. Fijatu zaitezte sokaren beste aldean dagoen lur zati horretan. Hilabete batzu beranduago 2024 urtean sartutak, nola eskabadora sartu dute dena altxa eta harria ikutu arte. Ohizko moduan. Eta berriz gaur egun ikusi dezakegu nola berriro lurra gainetik bota dute. Egindakoa estaltzeko edo auskalo. Hor ere bidea zabaldu intzonantza jendea lasaio pasadeinio, eta hor ere beste terraza batzu, han ikuste dituzue, zabaldu zituzten gero, lurre gainetik bota eta estalita. Guzti honetan dute dena ustu, bai, eta atzea gero berriro lurra bota. Bai, ez dakit zein dan beraien lana hor. Gero hemen egin duten gauza berri bakarra izan da, esango berukena, arresie gehiago handitu, arresie esaten egiturak gehiago kontsolidatu dituzte, handitu dituzte. Hemen ikustezue teila gorri bat, azpin dauna berezkoa da. Gero lurmen enpresak, lurmenek egin zona zen, hau, sendotu, ageritakoa berez izotzak eta eurik eta aurretik eraman ez zaten, eta guain ok etorri die eta atzea buelta sendotu du beste metro bete gora botatzen. Baina, bueno, hortxe da, hemen igual behar bada, hobeto ikusten da hori, hemen teila hori, hemen oso ondo ikusten da, egitura zarra, teila horre bereizten du zaharra eta berri ezer dan, lurmenek onutza arte beste 30 zentimetro edo jarri, eta ja hori sendotuta uzten du, eta gero ikusten duzuenez hemen berriko. Hau da indakoa. Hori dana berria dela. Bai, hor harri oso ondo ikustea guaindik ere berri zein dan zeinez. Horren sentidua zein dan, zertarako egin duten hori, ez dakit ikusgarriko usteko etortzen den bisitarin aurren, beste sentiduik ez topatzen nik honi. Bueno. Adoran arrasto, tío. Bueno, ahora que vamos, Josito, a la escombrera, ¿no? Sí, la gran escombrera de Iruña Beleia. Sí. Desde el año 2014 no para de crecer. Y no sé si esto es un tractor o... Barkatu ze parte honetan erderaz arituko gea denbora askoz. Leku guztitan euskeraz eta erderaz grabatze genuen, gero 2 bideo ateratzeko asmoarekin. Eta parte honetan nahastu ginen. Bueno, ahí se ve la primera que está llena de... Ah, mira, aquí encontramos las herramientas de trabajo de Iruña Beleia, que como hoy había visita oficial, las han retirado de la puerta. Allí tenemos, hoy había una exposición. ¿Quién ha montado esto, Josecho? Me imagino que será la Diputación, no puedo decirte, es Cors Primera Gálica, unos que hacen reproducciones de lo que serían soldados y vida de la época romana, que iban a hacer alguna actuación hoy aquí en el yacimiento. Sí. Nos han montado algo y la maquinaria, pues convenientemente. Hay que esconderla porque no queda muy bien. Nos han escondido aquí las excavadoras, volquetes y... Las herramientas arqueológicas de la excavación de Iruña Beleia. Desde que entró aquí la UPV, la Universidad Pública Vasca... Y hoy en día la empresa privada Quark de la Diputación. Lo esconden aquí detrás de... Ya, como veis, ahí tenemos la herramienta. Ya veis desde dónde empiezan todo ese montón. Pero explícanos desde el principio. Esto en el año 2010... Sí, entra la UPV, se expulsa el Urmen y coge la Universidad del País Vasco el cargo durante 10 años para poder excavar Iruña Beleia. Es el arqueólogo Luis Núñez el que es el responsable de la excavación. Y es miembro de la Universidad Pública Vasca. Sí. Y ese señor, la primera y gran actuación que hace en el yacimiento de Iruña Beleia es encontrar el mercado de Iruña Beleia. Para eso arrasa 5.000 metros cuadrados de terreno con la excavadora.
y claro, toda esa tierra que saca desde ahí, luego veremos el mercado, la echa aquí. Esa tierra que veis ya, o sea, ya están creciendo hasta árboles encima de ella. Apenas se distingue aquí en las imágenes, pero todo eso Sí, si es nos una acercamos un escombrera poco, enorme, toda la tierra que están va sacando hasta allí. con la excavadora, o con las excavaciones, nunca mejor dicho, de Doña Velella, pues lo han acumulado aquí. Vamos a ir a ver un poquito esto. Y desde que echaron al Urmen de aquí, no para por de la crecer. UPV, pues, sí, parte de lo que es la puerta, la poterna y todo eso, pues lo habrán Sí, está echado aquí. Sí. De hecho, veis todavía que hay tierra que es muy reciente, de la que está echada aquí, no ha crecido nada, absolutamente nada de hierba ni nada. Esto, por ejemplo, Todo esto es reciente. es de ahora mismo. Sí, esto se ve que... Mira. Es que ya todo esto me salta a la vista. Sí, pues, Me salta a la vista. Aquí Pero- tenemos más terra sigilata. Venga, toma por culo. pero es que aquí hemos encontrado pues, cerámica, Lo dejamos- huesos, lo dejamos también, hierro. Por supuesto que... Encontramos todo tipo de material que les está importando un pimiento. Si subes un poco para aquí, Aitor, vas a ver que ya no les vale un primer montón, se queda viejo, volvemos a echar aquí otro. Aquí otro. No, si estoy viendo aquí mismo, un montón de... Sí, no, es que verás de todo. La terra sigilata es muy fácil de identificar porque es Leune. una cerámica fina y muy suave. La superficie esta es muy suave. Es un trabajo muy fino. Es un trabajo muy bueno que lo hacían los romanos. Y mira, desde aquí vas a ver parte de lo que es la escombrera. Sí. Buah, tiene todo ya. Va hasta allí, esta es la zona vieja. A ver, entonces- todo esto va muchos metros más hasta allí, hasta Sí, un vallado sí, que hay sí. allí lejos. También tenemos imágenes del 2010 de cómo echaban esa de la escombrera, hasta allí. Sí, bueno, aquí tenemos sobre todo lo del 2010 es esta zona de aquí, ya veis. Sí, todo esto. Pero bueno, hoy en día todavía ya veis que esto es de ahorita Sí, mismo, esto vamos, es o de sea. hace nada. Esto está recién tirado aquí todo. Y bueno, y más que hay allí, todo Sí, aquí sí, sí. es nuevo también. Y esto también. Esto Y que hay no lo dos teníamos montones. visto, todo esto es nuevo también. Sí, Aquí no sé qué han dado, pero todo esto. no sabemos qué han algo andado dado haciendo. aquí. Bueno, aparte que son unos cochinos, porque ya veis los sacos y todo eso también como lo siguen echando. Aquí también os he hecho. Vamos a ver aquello. Hay otra parte que parece que está removida o que acaban de tirar. Aquí también, mira. ¿Pero qué anda toda esta gente aquí? Pues no sé, habrá que Aquí preguntarles tenemos a las ellos. huellas de los tractores Recientes. de la excavadora o Sí, ahí del vemos volquete ese que tienen allí. el volquete y de la excavadora, las dos. El trabajo fino que nos hacen. Y luego habrá que decirles que un poco de txukunda de pixkate behar dala, vamos. Bai. Dana zakuk, erabilituzten tapatzeko bilituzten zakuke, harrik hemen botata dauzki danak. Bai. Da, hemen dena nastu indute baita, ez? Bai, ez dakit zer dabiltzen. Da, bai. Ez dakit zer dabiltzen. Jo, ikuste ez, no arte jarraitzen don. Eta zabaleroa galanta dauke, Osea, zaborra, lurre eta botata dago hemen. Mira, aquí más. Bai, nun nahi topauko dituzu holako gauzak. Hemen ikustea zartxagoa dela, belarra sortzen hasia lago. Baina... Todo esto está aquí. Bai, momentu baten hemen pixka tarakatze baldin badezu, zeramikaz gain ezurre topatuko duzu, ezurre ez dana, eta hiltzek topau izan ditugu, ikatz pilo bat topau izan da, datazioak egin aldaizkiek. Dena hemen botata. Ostras, begiran, Ah, bai. Hemen dena botata, bai. Bai, Está txikituta, claro, hemen gainetik eskadora pasata eta bai, txikito. beraz zati. Bai, zati haundi topatzen dira. Igual euskaraz botako berriz, Doña Velellako zabortegia. Bai, Si, euskera erderaz aritu gara, denbora guzti. bai, horretio. Ingo dute dena Bai, euskarazko botata jazta. Listo, bestela. Bai. Bai, ikustezu, jarraitzen do, eta jarraitzen do. Bai. Jo, Eta, kosetxo hemen? kriston ontzi, Ba. Kriston ontzi puskia. Ego, arreilu bat.
Arrilu bat. Baina, bate harakatu gabe daudana. Baina ikuste duzu, Bai. Berrie, zarra, dana daunazin. Hemen antolatu duten erakustaldi hau aprobetxatuz, hau aurkitu dugu. Bai. Argazki zahar bat, poternarena, ez? Bai, eskabatzen hasi berritan ikuste da eskabadoran arrastok nola daren, bai, lurre gainetik bota dutenekoa, eta hemen desagüe sistema zaharra, erromatar garaikoa. Lehen aipatu duguna. Bai, ez dakiu gaur egun nun dagoen, edo deseindu duten, edo ez gaur egun diputazio jarritako gauza, porlanazko gauza berri bat besteik ez dago. Eta gero hemen esateo, zango natea, ez dakit nun jartzen duen, gaineko higadura arrastoak adierazte ditu, baina eske guk hau eskabatzen hasitzenen ikusi genuen hainbat harri zerela hor, bide bat osatzen zutenak eta desagertu darenak gaur egun. Dena eltsa eta dena bota dute. Hori da. Hemen ikusten dezuenaz, hiriko merkatu da, erromatar garaiko merkatu, makelun esaten diote latinez. Hau Luis Núñez arkeologoak, Euskal Herriko Unibertsitateko arkeologok industutakoa izan zen. Behin Eliseo Gil eta bere taldea kanporatu zituztenen, 2010 urten, egindako bere lehendabiziko eskabazioa, eta beti bezala eskabadora erabiliz. Epaitegitara jo gendun, ikusi ez nolako astakeri egiten aizen hemen, eta epaitegitatik beti jasotzen duen alamuzko erantzun bat jaso gendun. Ez ziola salatzeko motiborik, ze lehendabiziko lurren 50 zentimetro baino ez zituztela moitu eskabadorakin. Ikuste baldin badezue, 2010 zabaldutako lubakik oraindik ere 2025 oso ondo ikusten dieta. Hemen garbi asko ikustea 50 zentimetro ez dela nire alturakiko kopero zazu eta 1,78 neurtzen denik. Arrez gain, irudiak dauzkagu garaia harretan nola aritu zian eskabadorakin. Bai, eta oso ondo ikusten da. Eta bueno, hemen ere ikusten da, lurre jo bitarte, beti bezala harrie jo bitarte sartu zuten eskabadora, hemen oso ondo ikusten dira aztarnak. Eta gero, egin zuten nolabaiteko jatzezin oinarri horiekin edo ikustezanarekin gora eraiki dana berria. Zer gehiago? Ez, nik uste esan berrekoa esan da dau. Iruña Beleia martxan, Sos Iruña Beleiak eta plataforma berri bat osatu dugu elkarlanen aitzeko eta izango litzake Iruña Beleia argitu, ez untxitu. Azken batez guk dauzkegun bi rebindikazio, batetik argitu dela hemen topautakoa eta horrek arkeometriak esango dio zer dan, eta suntxiketa gelditzeko tenipekoa da eta gure ondare guztiak azgora jartzen nahi die eta betikoa eskatzen dio gure eragile kulturalei eta esku sartu dezaten hemen eta hau gelditzeko, ze hau ez da arkeologia egiteko moduen. Hori da, mila esker Jositxo. Zuei,